sorosleen oharrak jarra itzazue. Mila esker. Buenos días. Se inician los servicios de vigilancia y asistencia sanitaria. Les recordamos que entre banderas verdes el baño es libre. Entre banderas amarillas el agua no debe sobrepasar la altura de la cintura. Entre banderas rojas el baño está prohibido y las banderas azul y rojas son para deportes acuáticos. Les rogamos sigan las indicaciones de los socorristas. Muchas gracias. Good morning. The lifeguard and healthcare services start now. We would like to remind you that between green flags, swimming is unlimited. Between yellow flags, the water should not exceed waist high. Between red flags, swimming flags are for water sports. Please follow the instructions of the lifeguards. Thank you very much. Bonjour. Les services de surveillance et d'assistance sanitaire viennent de commencer. Nous vous rappelons qu'entre les drapeaux verts, la baignade est libre. Entre les drapeaux jaunes, l'eau ne doit pas dépasser la hauteur de la taille. Entre les drapeaux rouges, la baignade est strictement interdite. Et les drapeaux bleus et rouges sont pour la pratique des sports nautiques. Nous vous prions de suivre les indications des sauveteurs. Merci beaucoup. Egunon, eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik Zarautzera. Etorri gara gaurkoan, Maialen Iriarte, EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramailea eta biok, eta anfitrioi paregabearekin egin dugu zita, Itziar Muruarekin, Zarauzko udaleko EH Bilduren bozeramailearekin. Maialenek eta biok hartuko dugu hitza segidan, nik EH Bilduk Zarautzerako eta Gipuzkoarako dituen erronken inguruan hitz egingo dut, eta Maialenek ondoren egoera politikoaren irakurketa egingo du. Hasteko aipatu nahiko nuke zein testu ingurutan gauden. Legealdi erdiko testu inguruan gaude, 2019an Gipuzkoako 54 alkatetza eskuratu zituen EH Bilduk, eta une hau egokia da kurtso politikoarekin kointziditzen duen heinean, balantze ariketak egiteko. Areta gehiago, pandemiak bereziki markatu duen legealdi hasiera eduki dugula aintzat hartzen baldin badugu. Pandemia honek hainbat korapilo jarri ditu mahai gainean, lehendik ere ezagutzen genuen gizarte arrakala areagotu eta sakondu egin du, eta lehendik ere bagenekiena berresteko balio izan digu. Pertsonek eta herritarrek egon behar dutela politika publikoen erdigunean. Hortik arago, mahai gainean jarri dituen korapiloen artean daude adibidez, planetaren mugak. Gaur-gaurkoz klima larrialdia errealitate bat da, eta horrek eskatzen du energiaren eremuan, ingurumenaren eremuan eta digitalizazioarenean urratsak egiten joatea. Eta horrez gain, bizi dugun sistema honen oinarrian dauden zaintza lanen antolaketak egiturazko gabeziak dituela ere ikusi ahal izan dugu pandemiaren ondorioz. Egoera ezegonkorrean bizi gara, ziurgabetasun handiarekin, eta jendearen beldurrei erantzuteko eskaintza politikoa egiteko ardura daukagu. Eta horretan ari da EH Bildu eremuz eremu lanean ari den tokietan. Udaletatik zuzenean ari da politika herritarren zerbitzura jartzen, alkatetzetatik neurriak inplantatuta eta oposiziotik elkarlanerako eskua luzatuta. Eguneroko beharrei eta pandemiak jarritako urgentziei erantzuteko neurriak hartu dira EH Bildu gobernatutako Gipuzkoako udaletan ere. Pandemiak zaurgarrian utzi dituen sektorentzako dirulaguntza lerro zuzenak jarri ditugu martxan, izan autonomoentzako, izan ostalarientzako eta merkatarientzako. Horrez aparte zaintza sare komunitarioak ere sortu ditugu, herritarren beharrei komunitarioki erantzuteko, eta osasun neurriak aintzat hartuta azokei eutsi diegu, baita kultura agendarekiko konpromisoari ere. Eta horretan aritu gara esan bezala zuzenean alkatetzetatik, eta oposiziotik ere horrelako proposamenak jarri ditugu mahai gainean, eta etengabe luzatu dugu eskua elkarlanerako. Zarautzen bertan ere bai, Itziar buru dutela, EH Bilduko hautetsiek proposatu zutelako bere momentuan, pandemia gogorrenean lehertu zenean, kaltetutako sektore horientzako dirulaguntza zuzenen politika aktibatzea, ostalarientzat eta merkatarientzat bereziki. Izan ere, pandemiak eragindako osasun neurrien ondorioak zuzenean sektore horiek jasan behar izan dituzte.
EAJ-PSek hasiera batean ez zioten lehentasunik aitortu halako proposamenari, baina gerora dirulaguntza horiek aktibatu zituzten EH Bilduren ekimenez proposatu bezala. Eta uste dugu sektore horiek oraindik ere egoera zaila bizi dutela, baina dirulaguntza horiek ezinbestekoak eta lagungarriak izan direla haien egoera zail hori leuntzen hasteko. Besteak beste gure herrietako eta Zarauzko ere, bizitza sozioekonomikoaren muina direlako bai merkatariak eta baita ostalariak ere. Gu ari gara pandemiak begiztan jarritako beharrei erantzuten. Lehen eskutik ezagutu, herritarren ahotik kezkak jaso eta politika publikoak hoiei erantzutera bideratzen. Baina unean uneko beharrei erantzuteaz harago, EH Bildu ari da luzera begirako estrategian ere ekarpenak egiten. Izan ere, erronkatzat aipatu ditugun energia, ingurumen edota digitalizazioaren trantsizioari zuzenean heldu diogu. Hainbat energia kooperatiba martxan jartzeko hitzarmenak egin ditugu erakunde publikoekin edota enpresa zehatzekin. Eta horrez aparte, zaintza eredu komunitario batera eramateko ere urratsak egiten ari gara eta proiektuak martxan dira. Hainbat herritan, zaintza bulegoak, etxe bizitza eredu komunitarioagoa, eta zaintza duintasunez, zainduaren eta zaintzailearen duintasunez hornitzeko proiektuak ere martxan ditugu. Digitalizazioaren erronkari dagokionean, zuntzare optiko publikoa jarri ditugu martxan, eta teleoperadore komunikatiboak ere baditugu martxan, joan den astean bertan aurkeztu zen oinatikoa adibidez. Beraz esan dezakegu, unean uneko beharrei erantzuteaz gain, EH Bildutik ari garela luzera begirako ikuspegian, herri honek behar duen eraldaketarako eta burujabetzarako pausoak emateko moduko politikak egiten ere. Eta hori egiten dugu, alkatetzetatik zuzenean neurrian martxan jarrita, beti ere elkarlanean beste erakunde publiko batzuekin, beste alderdi politiko batzuekin, eragile sozialekin, baina baita oposiziotik ere jarrera proaktiboarekin proposamenak egiten ari garelako. Zarautzen bertan proposatu da energia kooperatiba bat martxan jartzeko aukera. Aurrekontuen eztabaidara guk emandako proposamen zehatza izan da. EAJ-PSek gaur-gaurkoz ez diote lehentasunik aitortu horri. Eta Zarautzen bertan EH Bilduk badauzka bestelako proposamenak ere. Besteak beste mahai gainean jarri du, Zarautzek behar duen neurriko mugikortasun plana egiteko beharra. Izan ere hori da gure lan egiteko modua. Hain justu, herritarren ahotik jasotako kezkak udal politiketara eramaten ari gara. Eta baditugu proposamenak industriari dagokionean, ekonomiari dagokionean, kulturari dagokionean, turismoari dagokionean edo herrigintzarako ere proposamenak ditugu. Gure elkarlaneko eredua delako, herritarrekin batera egindako eredua delako. El proyecto que tenemos entre manos es colectivo, gracias a toda esa gente que está trabajando en nombre de EH Bildu en todos los municipios. Es una gente comprometida, son personas que escuchan y responden las inquietudes de la gente. Son personas comprometidas con la industria, con la economía, con la igualdad, comprometidas con la justicia social. Y ese compromiso nos ha dado sus frutos. No hay nada más que ver el éxito que han tenido nuestras políticas públicas allá donde gobernamos. Tenemos un modelo de gobierno, tenemos un modelo de gobernanza, un estilo de trabajo. Y ese modelo es el que extenderemos desde las actuales alcaldías a más y más pueblos. Ese modelo nos llevará concretamente a ganar y a gobernar Gipuzkoa. Izan ere gu akordioetara irekita dagoen mugimendu politikoa gara. Eta prest gaude esan bezala, beste erakunde publikoekin, gainerako alderdi politikoekin eta eragile sozialekin elkarlana egiteko. Beti ere kontuan izan da herritarren bizitzaren onura bilatzen dugula. Hori delako gure egiteko modua, herritarrekin eta herritarrentzat egindako politika. Eta lan egiteko modu horrekin jarraituko dugu aurrerantzean ere. Legealdiari geratzen zaizkion urteetan, 2023 bitartean, lan egiteko modu horrekin jarraituko dugu. Eta 2023tik aurrera lan egiteko modu hori, EH Bilduren udalgintza herrigilearen eredu hori, gobernantza modu hori, herri gehiagotara edatuko dugu. Alkatetza gehiagotara, Zarautzera eta Gipuzkoako alkatetza gehiagotara ere bai. Lan egiteko modu horrek eramango duelako EH Bildu Gipuzkoan irabaztera eta gobernatzera. Egun on guztioi eta mila esker Nekane eta mila esker Itziar, benetan eskerrak gaur hemen goizontan Zarautzen elkartzeagatik. Nekanek esaten zuen herritarrekin eta herritarrentzat, eta
Begira, gu Euskal Herrira bildura orain dela denbora gutxi etorriak gera, politikagintzara orain dela gutxi etorriak gera gure langintzetatik, eta oso argi ikusten duguna da ez dela posible herritarrak politikagintzari molestatzea. Ez dela posible dela herritarrei bozka eskatzea 4 urtero eta gero herritarrez ahaztea. Beraz, herritarrentzat esaten dugunean ezinbestekoa iruditzen zaigu herritarrekin aritzea. Eta gero eta garrantzitsuagoa izango da gainera herritarrak politikaren erdira ekartzea. Herri honen indar hori guzia politikaren erdira ekartzea. Eta horretan Euskal Herria Bilduk ez du amore emango. Amore eman ez duen bezala, Nekanek kontatu duen bezala, beste gobernantza eredu bat posible dela erakusteko. Erakusten ari gara eta jarraitu egingo dugu. Eta gobernantza eredu horretan ari garen honetan eskerrak eman nahi dizkiegu 18-16 hilabete hauetan halako zailtasunak izan da ere lehen lerroan lanean aritu diren osasungintzako langileei edo irakasleak aipatuta, ikasleak ere aipatuko nituzke sekulako esfortzua egin dutelako edo gure dendetako apalak bete dituztenei edo kajera lanak egin dituztenei gero txertatzeko azkenak geratu diren horiei guztiei, ezta? Eskerrak guztiei beraien lana ezinbestekoa izan delako eta guztiok konturatu garelako lan hori ezinbestekoa zela. Orain, COVID-19 krisi honen atal batean argi apur bat ikusten ari gara. Argi apur bat ikusten ari gara, alde batetik herritarren inplikazioagatik eta beste alde batetik zientziak eman dituen aurrera urrats garrantzitsu horiegatik. Ezta, txertoa daukagu eta txertoak asko lagunduko digu hain zuzen ere atal batean aurrera egiteko. Baina beste atal bat daukagu erantzuteko, eta da COVID-19 krisiak sortutako krisi sozioekonomiko hori guztia. Utzitakoa lehendik ere bat zetorrelako, beraz azkartutakoa eta agerian utzi duela. Eta badaukagu zer egin eta lan asko egiteko. Eta Euskal Herria Bilduri eta Ezkerreko Soberanistari tokatzen zaio erosotasun eremuak alde batera uztea eta urratsak ematea jendeari erantzunak emateko. Horriegatik ari gara azkeneko denboratan behin eta berriro hitz egiten Europako funtsez. Diru asko iritsi daitekeelako gugana. Estatu bat bagina, bestera batera izango lirateke gauzak, baina edozein kasutan daukagun egoera honetan ere jendea babesteko diru hori behar dugu. Eta guk esaten duguna da, diru hori iristen denean, herri gisara, herri honek estrategikoki ze behar eta ze erronka dauzkan aztertu behar dugula guztion artean. Alderdi politikoen artean, sindikatuen artean, baina batez ere herri honek duen inteligentzia handi hori guztia jasoz eta aztertuz zer behar ditugun. Eta badakigu behar horiek erantzuteko gai izango garela, horrela egiten baldin badugu. Eta badakigu era berean aukerez aparte arrisku batzuk ere izango ditugula. Eta arrisku horiek ere kudeatzen jakingo dugu. Arrisku horien artean izango da hainbat eskubideren gutxiespena etorri daitekeela, ezta? Eta adi jarraitu beharko dugu adibidez lan erreformarekin zer gertatzen dan, edo pentsiodunekin eta pentsioekin zer gertatzen dan, edo fiskalidadearekin zer gertatzen dan, dirua guztien artean hobeto banatzeko, gehiena dutenek gehiago ordaintzeko. Horiek guztiak oso adi jarraituko ditugu eta borroka horiek guztiak kalean harrapatuko gaituzte. Euskal Herria Bildu kalean egongo da. Argi dagoena da, tresna soberanoak behar ditugula herri honetako emakume eta gizonak zaintzeko, eta tresna soberanorik ez daukagula. Eta Espainiako estatuan, ez dagoela estatua demokratizatzeko inolako nahirik, ez dugu ikusten. 78ko erregimena goitik behera dator eta oso argia da. Gaur indultoak eman dituzte. Atzo Europako Kontseiluak sekulako zaplastekoa eman ondoren Espainiako estatuari. Eta gaur berriro ere Estrasburgok esan du, hain zuzen ere Taxi Orkiziari jarritako zigor bat lekuz kanpokoa zela. Zaplastekoz, zaplasteko. Beraz, nolabaiteko ariketa sakona egin beharko luke estatu horrek bere demokraziari dagokionez. Baina ez dirudi honelakorik gertatuko denik epe laburrean Partidu Popularrak eta Partidu Sozialistak ez dituztelako beharrezko urratsak ematen. Eta indultoak bai, baina sakoneko arazoa bertan dago.
sakoneko arazoa ez da aldatu. Eta sakoneko arazoa da hain zuzen ere preso politiko batzuk kartzelan egon direla, herritarrek bozka eman zezaten, boto kutxa batzuk jartzeagatik. Beraz, sakoneko arazoa hor dago. Baina konbentzituta gaude erabat, Kataluniako herriak bere etorkizuna erabakitzeko aukera izango duela. Konbentzituta gauden bezala, Europako beste zenbait herrialdek, izan Eskoziak, izan Irlandak, izan Feroe Irlek, egingo dutela ariketa hori, hain zuzen ere autodeterminazioaren aldeko ariketa global bat egiten ari direlako. Eta galdera da, zer egingo dugu Euskal Herritarrok, zer egingo dugu Euskaldunok, zer nolako jarrera izango dugu egoera honen aurrean. Aurrera egingo dugu, itsaso zabal horretan aurrera egingo dugu aukeren bila edo besoak gurutzatuta geratuko gara. Euskal Herria Bilduren hautua oso argia da. Uste dugu, aprobetxatu egin behar dugula Europa mailan ematen ari diren prozesu horiek guztiak guk ere aurrera urratsak emateko, guk ere geure etorkizuna erabaki ahal izateko, geure etorkizuna erabakitzea jendea zaintzeko aukerak izatea baita. Eta momentua oraintxe da. Aurreko legealdian, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan akordio zabal bat lortu genduen. Euskal Herria Bilduk, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta tarte batean baita Elkarrekin Podemosek ere. Legebiltzar horretako bi heren baino gehiago erabakitzeko eskubidearen alde gaude. Beraz, honetan ere tokatzen da indarrak batzea. Hau ez delako konponduko legebiltzar bateko, Nafarroako legebiltzarreko, Gasteizko legebiltzarreko lau pareten artean. Iparraldera ere begiratu nahi nuke une batez, hain zuzen ere iparraldeko anaiarrebek ere joan den asteburuan sekulako emaitzak izan dituztelako ezkerretik eta subirautzatik aurrera egiteko. Eta iritsi da momentu historiko bat dana, eta aurrera egin genetzake edo gaudenean geratu gaitezke. Eta guk uste dugu honetan ere alderdi politikoak, era guzietako eragileak batu behar ditugula, eta batez ere herritarrak batu behar ditugula. Herri honi aukera bat eman behar diogula, berdintasunerantz, demokraziarantz eta askatasunerantz. Nik sarri askotan esaten dut gurea askatasuna da. Askatasuna gure etorkizuna erabakitzeko. Orain da momentua etenik gabe urratsak aurrera emateko. Eta Euskal Herria Bildu prest dago horretarako. Decía que es tiempo de oportunidades desde muchos puntos de vista. La pandemia nos ha dejado a las claras muchos de los retos que teníamos que llevar adelante antes de ahora. Y este es el momento de dejar nuestros espacios de confort y dar pasos adelante. Por eso, durante estos últimos meses hemos hablado en más de una ocasión de los fondos europeos que nos pueden traer oportunidades y que seguro que también pues, nos van a traer peligros que tendremos que defender con la gente de este país y en la calle. Tendremos que hablar de pensiones, tendremos que hablar de la ley de reforma laboral. Euskal Herria Bildu hizo un acuerdo para derogar esa ley y seguiremos trabajando para que se derogue. Hablaremos de fiscalidad, porque hay que repartir más justamente los beneficios. No puede quedarse en esta crisis como en otras nadie atrás. Y necesitamos instrumentos soberanos para poder proteger a la gente. Pero no vemos por parte del Estado español que vaya a darse un proceso democratizador en ese sentido. El régimen del 78 está en crisis, claramente. Hoy se han dado unos indultos después de que el Consejo Europeo dictara ayer unas directrices muy claras sobre lo que había que hacer. Hoy mismo Estrasburgo ha condenado al Estado español por haber castigado a Tasio Erquicia de manera injusta. Creemos que el Partido Popular y el Partido Socialista, desde luego, no han estado en la democratización del Estado español y seremos nosotros y nosotras los que tengamos que dar pasos en este sentido. Porque hoy indultarán a unas personas que han pasado muchos meses en la cárcel, pero el problema de fondo sigue intacto. Pero estoy convencida que los catalanes y catalanas podrán decidir su futuro. Y lo harán también en otros países europeos, como en Escocia, como en Flandes, como en las Islas Feroe, porque están ya inmersos en procesos de autodeterminación. Y la pregunta es, ¿qué vamos a hacer los vascos y las vascas? ¿Cuál va a ser nuestro futuro? Y lo que yo digo es que desde Euskal Herria Bildu estamos dispuestas a trabajar para que todos los vascos y todas las vascas podamos decidir nuestro futuro.
En Álava, Vizcaya y Guipúzcoa, en el Parlamento Vasco, la legislatura pasada, dimos pasos muy importantes entre el Partido Nacionalista Vasco, Euskal Herria Bildu y en una parte también el Carrequín Podemos. Más de 2/3 de ese Parlamento está a favor del derecho a decidir. Y este es el momento de quitar el freno de mano y empezar a transitar ese camino y no quedarnos atrás y hacer ese camino junto con todos esos países que lo van a hacer. Es para proteger a la gente, es para que podamos dar respuesta a los grandes retos que tenemos como país. Es porque queremos ser libres. Cuando yo digo gurea askatasuna da, quiero decir todo esto y desde luego Euskal Herria Bildu está comprometida para hacer este camino firmemente, con ilusión y con todos los hombres y mujeres de este país que son absolutamente necesarios para hacer ese camino. Eskerrik asko. Bueno, va.